Venga, eta azkenengo erronkarekin goaz. Hau da bosgarrena. Tengo dugu berri bat, ez da? Orduan, nuevo proyecto. Eta honi dituko diogu McQueen. Seigarrena. Eta hau da, hori marren jarraipena. Eta, titulan esaten dugun bezala, zer egingo dugu azkenengo erronka honetan, gure robota baditu beheko partean bi sentsore, ikusteko marra beltzak, edo zati beltzak eta zati zuriak. Orduan, saiatuko gara zirkuitu bat egiten, eta gure robota marra beltz hori, edo marraztuko dugun marra beltz hori jarraitzen. Horretako lehenbiziko gauza, betiko lez, McQueen blokea edo estentsioa jarri. Eta, al iniciar ez dugu erabiliko, jarriko dugu betirako bakarrik. Eta, kondizioak sortuko ditugu. Betiko lez. Eta, behitu, hasi baino lehen. Ikusten duzuen ez, hemen dauka, leher sigue linea. Bai? Orduan, 0 baldin bada, beltza da. Eta, bat baldin bada, bat zenbakia, gure robotak bat zenbakirako, gure beko sentsorea bat zenbakirako, txuria aukitu duela esan nahi du. Orduan, zer egingo dugu? Lehenbizikoa, erabiliko dugu I logikako blokea. Eta honetan, sartuko dugu berdin 0. Vale. Esan dugunez 0, beltza da. Orduan, McQueen robota. Sigue líneas. Eskerrekoa, adibidez, bai. 0 baldin bada. Horriko dugu, holan txikiago, zuek ikusteko. Eta, hau duplikatuko dut, baina zuek sortu dezakezu, bestela, berri bat. Eta, eskumakoa ere beltza ukitzen badu, esan nahi du, aurrera egin nahi duela, ez da? Esan dugu guk marra beltza jarraitu nahi dugula. Beraz, hemen jarriko dugu motorra, biak, aurrera egitea, ez dakit. Abiadura gutxiagoan jarriko diogu ondo irakurtzeko badiz bada. 150. Horrela. Vale. Gehiago. Bestela. Behitu, kopiatuko dut bloke guzti hau berriro egiteko. Baina honetan, esango diot. Eskumako sentsorea. Txuria ukitzen badu, orduan, eskerreko motorra aurrera egingo du, baina eskumakoa ez. Berriro eskumara biratzeko. Vale? Eskumara biratzeko. Hau, ez du ezer egingo. Eta, bestela, hau azkenengo blokea kenduko dugu. Vale? Bestela, duplikatuko dut berriro hau, bikoiztu, eta kontu handia ibili behar duzue bikoizterakoan adibidez behitu. Hemen hartzen baldin badut, bakarri joango da atalago, bai? Orduan, nik normalen egiten dudana da, guztia jartzen den lekutxo batetik, hortik, arrastratu, bale? Orduan, gauza bera eskumako sentsorerako, hau da, eskumako sentsorea. Eskumatik irtetzen baldin bagara, zango diogu, eskerrera biratzeko. Eta horretako jarri behar dugu. Barkatu. Orain, eskumakoa irakurtzen badu, hori, bat, hau da, txuria ukitzen duela. Orduan, eskumara
eskerrera barkatu, biratu beharko du, orduan. Eskumako motorra ez da mugituko, eskerreko motorra bartokatu ez da mugituko, eta eskumakoa, bai. Epa, mugitu egin dut, markatu, bikoiztu arren. Bikoiztuko dut, eta 175. Eta printzipioz, honekin, marrastutako zirkuitoa, edo marra beltza, jarraitu beharko luke. Orain frogatuko dugu. Ea ba. Bueno, lehenbiziko gauza, ikusten duzuen, ez? Hemen, hauek dira gure sentsoreak, bai? Orduan, marra horretatik doaz, eta daukagu eskumakoa eta eskerrekoa, bai? Orduan, guk bidali dioguna da txuria ukitzen baldin badu, biratzeko. Berriro beltza aurkitu arte. Orduan, nik hemen Nürburgringneko zirkuitoa marraztu egin dut, ez, bromata. Eta ikusiko dugu ea jarraitzen duen edo ez, bale? Orduan, piztuko dut. Marra beltzen jarriko dut, eta ea ba. Ikusten duzuen ez, txuria ukitzen duenean, biratzen du berriro beltza aurkitu arte. Bai. Hori da guk bidalitako agindua. Ikusten denez, bidalitako aginduak ondo bete ditu, ez da? Orain zuek saiatu bazarete.